ze pasaitzaia, Don Ramonei. Ramonei ez? Bai, hemen, azken portun. Ze pasazitzaio manen? Joi, izan dintzak, hau. Ez, lo hango nintu zen. Bueno, ba, kotxiak egin azken portutik parrokiak hasi joala, kriston zaparra izin, eta zuela jan kriston putzua hartuan, eta bea hortxe gehatuan, ez aurrea eta ez atzea. Jesus! Garbilu gozizkin ama bere pekatuak. Zenbat gara, hogeita lau zazpi, zenbat gara, bat, askota ez azki. Prest bazara esan, prest bazara esan, prest bazara esan. Adi plazara, han batetan bi. Ahí va, café ya. Bueno, bentsat, uste gue kalea tatzen. Hotel, baina horrekin ezin dugu konformatu, Ja, bueno, egia da, Osa, euskal jairik ez, guarria eguna ez, 40 principales. Horrela zaio nahi, gabonetako dana irikitazio, taberna berriz irikitazioek. Hala, argiak egarrizki, Bueno, terrazak, neguan ditu notzaki, danak utzotzak. Bai, ahi, aurren gabonetikan beti egango ditut. Ni bentsat denbak ez dela galduko. Azkenean, txosnak terrazakin jarri berko ditugu. Total, herri bazkai eta daunean, antzako izatea danak eserita eta... Begozu idea honak, Ja, baina... Gu ez aututa, aber horietan ajasota amarretan etxean zein dauna. Amarre. Zerrarik? Barrela ordean gutxi, estralen barriola, Bai, ni gainak kiabetekan paseara egin, eta bideo llamada universitateko jendiakin. Ia izi. Zer jomerdek, espanakoa? Di pizza esprinen beti. Ja, ez da pizza esprint, Ez, nola baba, pizza esprinen ez da. Bizitza guztian izan da pizza esprin hori. Bai. Bueno, nik araka jomerria eta ezkin lagunduko jo. Gozen ba. Epa! Itxoin. Eta parrandata zitzeiten, zenbat denbo ez hemen txampona bueltaka jarri. Ai, ja, ze garaiak, txampona hartu eta Bai, baina guain egoen honekin... Euskatian iniarrek ez rekorra gain dituko, Zer rekor? Rekorra duen. Iatzi, handerrek intzen hemen bere rekorra. Eta zenba buelta? Euskaraldian baitan badira bitalde, beraz belarri prestak hartuz. Nere aho bizileak egin nahi du, zer litzake zarautza, ai, euskerarik. Behatzik ulertu Euskera danakin hitzeitia oraindik ez deu lortu Euskera danakin hitzeitia oraindik ez deu lortu Orain asko txapajantzita degunez Saiatu gaitezen gu bizitzen 15 egunez Euskera utxe